Nire etxetik 10 kilometro eskasera erromeria goten da astebururo, bai, igandero. Eta gaurkoan erromeria gerturatu egingo da. Bertara etorriko da, bai, Aizterrazuko erromeria. Eta bertako Juan Mari eta Ixar egongo dira gurekin. Adi Lagunak. Kaixo Lagunak, eguerdion, eta Juan Mari Azkue eta Josu Arrizabalaga, ongi etorri, zer modu zeate? Eskerri asko, ondo. Jana brinda honen ondo. Itxuraz bentsat. Bai, itxuraz bentsat. Arizterrazu jartzen, baina gu beti Aizterrazu bezala entzun dugu, ezta? Bai, guk honek Aizterrazu zaten ziau. Vale. Baina hola jarri berdanen Arizterrazu. Bai. Arguiñano bezala, no? Lero pixkat, erdera aldea itxura gehiago, zabak horrela jarrita, baina. Ados. Bueno, eundoko erromeria Euskal Herrian famatu eta nahin da, Aiako San Pedro Baiarako erromeria, ezta? Bai, azkenen ibili-bilin noneko urte paregatu ontano, zuherrizko gorkara indi. Zenbat urte dijo hau ja martxan? Hau gaztiezala indago kontu dituk eta honez ezki horren sorrerak. Ni gu unbe eginala basarriko mandio zarren zautu biniken, txonak eta monak zatezileten hain garaian, zerbait ditzen zala, tarteka. Egi bazituan txuran nire oso bat eta osoko barrioko gaztiak bere launak. Soinu gulia bilatu eta ekarri eta mandillon erromeia hartzen. Eta martxa hartzen. Eta guen dela egun urtetik honea asko aldatuko zan zer, jendia hainbeste gerturatzea alda, oleno beti eskatu, inber dantzaiteko eta guain nola izatea, asko aldatu alda hori? Asko, bueno, pixkat aldatu da, Pixkat aldatu da, ezta? Asko aldaude. Denbora gutxilean asko aldatzen nahi dek. Un mandillon ezautu gendunetik orduan reno esan dauna, emakumeek dantzan azteituan, errona, ego mutilak gaitin dantzain daizuena, favorez ezken, behar. Amentitzen duen bien, bestela, beste atzun bila, estilotan. Oain hori etzeo. Oain hori, tanan azin dantzan aztetuk, eta hortze zai. Eskatu bate bezala, bestiak inlezakek, eta kala za emane bai. Nio, intzate. Iaina eman dago egiztek, ongo aizterazun. Hone gaina kala za. Eta zukalden zemuz moldatzea, esan dezue janari jakin ondo eta kosinan? Pero ni kosinan egile zan oain arte aurtengo udaran hasi behar izan dit, arrebak ez behar bat izan zigen da, udun neukin behar beste arrebare itxen da, enien uste bino neiko ondo botatu nioan. Vale. Gaur kasualen ningo jo baina. Baina nahi izan zitean, zukalde honek denboa eskatzi, Ointzen, zeuzte jarri eta jan bakarria da. Maitasunak txop egiteko, lasaien, maitasunak inin, da geho maitasunik gabe jan, hatu eta barroa. Baina zeituan, gastatzekeo zeituan, Hori bai. Bueno, gaurrek gixaua ingo deu, ikusiko zue, oso buku ingo diau, hemen gixatuta, gero azenei krema bat lagungarri, eta bola beresi batzukola gaztakin da, tomatekin inda. Ados? Ja, bai. Adi Lagunak, saio paregabi dago, eguzte gaina trikit izatan, egarri dugu, hau mientatuko jau zeituan. Adi Lagunak. Lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz pausu, nondik noa ebiliko gehan, gixago egiteko garaian, bale? Ingo deuna da, beti aragilan gixago bat egite deun bezala, lehen da bizi gatza eta piperra jarriko jogu aragilai, hemen markatuko dugu oliotan, eta atea ingo dugu bertatikan. Eta gero bertan, barazki botako ditugu. Piperra, tipula, asenaiua, tipulatxak, ondo txikitu, bertan bota, goxatzen utzi, eta behin goxatuta daudenean, botako deuna da, belarra, eskaiak kasu hontan, bertan bota, gero botako dugu aragilare bai bertara, ardua, murruzten utzi pixkat, eta gero bukaeran salda.
murrizten utzi, eta gero bai, aragilateako deu, birrindu, eta hemen harto irin pixkat, hola, saltza pixkat loditasuna behar bau, horrekin pixkat lodituko deu, eta puntxuan jarriko deu. Probatu, gatzan puntuare bai jarriko jau, eta hori izango gaurko plateran oinarri ja. Eta esan duen bezala lagungarri bi gauzen goitugu. Azenaio krema bat ingo deu, pare bat ale batzu jartu, azenaioak ondo zuritu, puxketetan in, eta gurinetan goxatzen utziko ditugu. Denboa, tapakin da dana, ondo goxatuta daudenian, ingo diona da, baita ere bota hemen, martorrian hasia dazkau, botako dugu esne gaina, ingo dugu dena birrindu, eta krematxua listo, aragilan ondua lagungarri jartzeko. Eta gero hemen ingo ditugu bolatxo batzuk oso beresiak. Bueno, beresiak, gazta honekin, mozzarelakin, ingo deuna da, tomate goiaraka pare bat bota, irina ia dena bota, masatxoa bezala geratukoa, eta bolatxoak ingo ditugu. Bolatxoiek prejituko ditugu, eta ere bai plateran lagungarri jarriko ditugu. Ados? Gaur atzalde holana hartu ikutu. Venga, lasai jungo ditugu eta etxio kuidu ikan. Bueno, hemen, batek, behitu, ni hemen bi azena jo bihar ditut, eta hemen beste lau dazkau, bitako batek, hau etenak ondo zuritu. Vale? Bota. Venga, zure kontu. Eta hemen, bestalde, batzu ja hemen dikane bai, bi ale biharko ditut, atea eta txukundu, bale? Eta bitartian, kontatu behar dio hemen danai, ikusten nahi dian danai, noiz eta nola sortu zan, esan dugu, aspaldi, guain egun urte hola martxan badi joala jau, ez da? Ze topatuko dugu jute geanian Aizterrazuko plazara area o Aizterrazuko erromeria? Leheno esan duan bezala, leheno mandio zaren ikeruan, eta ua holtza eta bizke zeuta, eta behi ikujua azpein, da jendia dantzan azte zanen, izu horrezko zea ematen, balantza, dana egurra. Eta azpitian puntuala jarri eta egutzein igen. Bai? Behian gainea zeroitzeko bazpare, ez da? Behi, eta gero ni hartzen umian nioa baino. Orduan, nik hortxe amabio bat urte honditula, kanpoa atera guan. Kalea. Egualdi zanen, kanpo nik eguan, itxe aurren. Baina ebile zanen mandillo jumer. Orduan, tejan atxoa jarri guan. Eta, orduan, ja erabat, kanpon. Handi honea, hortxe indek errometia, kanpon. Aktiba hua handi izan ditu, umizte urtetan zehar. Ez da. Baina azkenen, oso giro politia. Eta berrio indarra hartu dut, eta? Mandilloko estiloko soinua, soinua eta pandero. Garai hartan mandillon, normalen, soinua bagarri izateguan. Panderua geoxo zartu guan. Panderua modernua. Panderua modernua. Launtzaile ezela geoxo. Estil hortan ikendego baina, hor kanpon. Hendia dantzan oso dena animauta juten da guztia. Gaztea asko. Euskadi guztitien gainaz. Juston, arrakastatzen nahi dek, ez da? Zendek eta oso animazio politio zendek. Eta zein dia zuen eginkizunak erromerian? Ze gauza egiten dituzue? Homea etorri zate, baina ez dakit antolamenduan edo zertan ibiltzen zate bertan? Bai, antolamenduan, lehen esan da, jatetxe ere bauan, eta geho jatetxea itxi inuaken, hubilet zidoko nire arreba emateziken da, hubilet zidoko abar da, nire kezkauan, jatetxe itxi, da, hau itxi ingoa, eta orduan, errometia golak elditu gara du hemen. Nire kezka hori guar nahi, aurre zaitu bizitza ustein. Jatetxea baino kezka gehiago erromeik ematezin. Me katxiz la mar. Bizitza ustein hori ikusi, hori izautu, eta hau egazti joan, ordu jutuen gaztek. Area. Gazte ginanen. Pixkana, konfientza behakin hartzen. Behak erai, nirekin. Pixka timiduan nago, eta hau behak egin joan txixen, da ben hori ezker, konfientza hartu ginen. Tala, erromeia bukatu, eta geho, apaltzea, jartzen joan, soinu gole eta gaintzo jendiera baita bar. Eta ni, azien inoan, hauek izan da, behagin batea apaltzea lanagan bukatu, pixka landutagon, behagin batea guten da. Aitatu nitxean, igolotu hola hemen, zuek guztan zabiltzete, eta nire bai, minio, hau, lehentxo gehiago itxi ingoek, eta zingoa erromeia egin. Da, jode, hauek orduan, etzakit, nola ala erromeia eutzi garko zigu ba? Nola ala, ipres balmago landu guguk eta hauek, eta gio beste bi neska, bi aizpa txalarguak, egitilari, haike bai, haike zituan, taldea zehatzen da, haike bai, jode, montxa zige gutortzen da,
nola gelditu gabe, erremitik gabe, hau segi behar dago, eta horti horra itzeiten hazi, eta hau launtza handiakin, aurre atera da gorri. Eta hori noiz gaitu bitzeiten. Venga, hauek guain ingo itziakenak, ni bi hauek enduko izit, hoi hor bera bota, zagarrontzi horrak aso, eta hauek, hola, pusketa txikitan baina ez oso txikia, nola hemen goxatuko ditugun gurinetan, lasai moztu, hola, ez du oso txikila biat. Eta Josu, nola izan nuan berreskuratze hori, o nola zitxona asuntua, oso triste, ose? Azkenin, dana aldatzek ez, gizarti aldatzen nahi musikako joerak ebai, afizioak ebai, oiturak, kultur oiturak ebai, azkenen batzutan gauz bat lotxagarri dela, pentsatzea inguruko gala dela esateuelako. Hori dana bizi izan dik, ez, trekirixan ikusten. Aiztara zure guk ezautu genuen, 18 urtekin hola zininduan ara juten, eta orduan zion egoera, atxalden gazte batzuk iguele oteituan, atxaldeko girua ikasle jendia, opiskat plazaratzeko aukera bat izateko, eta falondoren erromeria izateguan. Baina, iritsi guan gauz bat, atxaldeko hori pixkat behartua zala. Ja, zaudan igual behaien guraso bakarrik kanpon, eta horrek ez dik onuraik ekartzen hor da behien batentzat. Orduan, behartuko gauzak ez dik gauz honik ekartzen. Orduan, hori, bukatu guan, eta gabeko erromeria egin hasi guan. Eta gabeko erromeria horire, bere gorakadak, berakadak, eta nahiko triste izautu ginean. Zer urtetan nahi gaitu gitzeiten? Noiz gaitu gitzeiten gutxo gara bera? Maus bat urte igual, Guaindula maus urte. Gehiago aldia. Gehiago ere bai. Atzaldekoa pasaginala. Atzaldekoa pasaginala. Atzaldekoa pasaginala ez, hoi aurretian. Bai, baina... Atzaldekoa pasaginala. Ez da izela ingaztia, Josu, ez izela ingaztia. Ez, kontura dudan. Amazazpi bat urte. Amazazpi bat urte, bale. Bai, eta hor, pentsatuan, gabeko erromeri horri berrian, atzaldekoa pasa, eta, pixkat ikusi, beti jutean jende horrentzat, egoki da noez, beti jutean jende hori zaintzearen, eta gero jende berri batentzako aukera hobia da noez. Azkenen umedazkan jendiantzako igande gau bat ez tek egoki. Edade bateko jende batez, autoz jun behar dunien etzekean doaino. Horren atxaldeko pro bat inginan eta arrakasta handi bat izan nuan, gauetik atxalde arromeia pasatzea. Eta, aprobatu gehiago beste igande bat, eta berdin, eta ordutikan, atxaldetikan, gehatu dugu arromeia. Eta zerati izan nuan berakada hori, baiti bai, denboa hori morrokan rolata, diskotekak eta pentsatzea torreatik izango, o zeba jetxiguan. Esan deuna oitura aldaketak eta bizkal. Danadek oain zeatik hilo dan bezala. Zenean, zeatik jatxea, bain zeatik hilo da. Etzeo barita magika bat ez sortzeko. Kontuadek, nik uste dator, aizarazun gaur pasadala fusio hon bat. Gazte jende bat urbildudek eta dantzako goguakin, eta gazte jende horrek balajak esatezuna. Gaztia ekartzeik. Horren lau etorri dianak urrengon 6 etozte. Eta ja 6 baldin baude urrengo iganden 10. Eta politiadek ikustia, 20 zerbait urteko bat, 70 urteko batekin dantzan. Taberna baten alkarrekin txikitu hartzen nahi dianen bezain fusio hon bat sortzek, ez? Bakoitza bere pentsamolde eta idea ezberdina eukiarren, dantzan bat iteia. Eta hori oso politiak hartutuek. Bertako heldu jendiake, ondo hartu izki gazte hauek, orduan fusio hon bat sortuek, eta gaztiak, eta gehiago hasidek etortzen, eta oso gauz polit bat, adibidez, gure garaian nik izatu nian, dantzan eskasitezun bat, ikuste alegi zaidan hori. Eta hori azkenen, horrekin ez tegezer honik sortzen, gehiago ez saiatzia lortzek. Eta han ikustea naik, idea zipitzik ez dakanare dantzan aztek, eta albuan daganak hartuta, hemen pausua honea, venga, hemen buelta. Eta sortu dek hori, lotxagabeko leku bat, disfrutatzeko leku bat, jaiarratxalde bat ondo pasatzeko leku bat, euskal girua, eta, horrek azkenian gaztiak, behota jende gehiago animaude, baina igandeko plana, zene jotzen jakin gabe ja horrea jutero. Eta, adibidez, hau, bestela, ez dekin inoiz gelditu, eta gizen bat urtean gutxi onda, oketxe onda, beti mantendu da, urtean ziar beti bai onda martxan. Hori, nik izango nik, berroi tamar bat urte horrela, hola, segira tamarren iten dela. Hazi urritian. Bai. Leheno, urte guztia egiten da? Salto guzien eunen, leheno. Normalen, hola, azteko betza nioan, ja, jalditxon urritian, urri erdialdetik, horrela. Eta junio arte, ekaina arte. Bale, ekaina arte, eta udan gehatu itek histori ja. Hoidek. Igo udan ondartza. Hor, gure osabak eta itxezuen garaian, auto gogin, gerra garaian itxemetzieten. Bale, hor gehatu. Baina,
hor ja problema gehiagin, udaletxe digan papela atera ber, eta Baimenak eta historiak eta... Deitzura danez, papeli atega behin, igande maten, da jo izugarrizko muntua etorri. Eta han, adin guztitako jendia biltzek, hor ere bere xarmasekak, ez da? Lehen hori baita, guaina eta gehiago. Beti izan aldagola, beti adin guztitako jendiakin. Ez, hor bola bat izan nuoken, jende heldua gehiago, jende gazkia gutxio. Jo, trikitilari gine, azatu guan, hor gazte jendia, azeuan, hemen Bilaunan Marti Musik Eskola irik izanen, gazte jendia asko, ikasle, zatu joan da, ikasire bai, ikasle asko, zenua ondo goten dutenak. Jo haikin azin joan, hortarako, zagonik, epoka bat izan zala, baita musika taldeke. Koziletan, hiru bat urte, lau bat. Zapatutan taldeketan ekartzen zenituzten. Ordu nera bat zanbar. Eta jo aregin zehatu bat, hor musika eskola, Martin musika eskola hori azizanen, ikasle mordua eta haien nu maitin platu behar, eta Martin noi merzati ez dut, soinua, trigitisa zartzen, nire armizai bai aregin da. Haze ginuan, trigitisa zartzen, musika talde hoin, tarten deskanto mezela. Kontuatu ginuan, jendeak dantzan askoze guztu egiten zula. Trigitisak egin. Ego pixkana trigitisak egin. Eta gaur egun? Hortzako, leheno soinu ondila aztu bitzegoen. Azin mandillotigan, da kanpone bai. Da, hauzoan, soinu ondizale, jende aztu guen leheno. Bakarri gen, soinua bakarri, ordune. Eta gero, txikia aldatu gana uztuntue, zakabeteare lehentxotik, hemen gero, hor mutiga zei, Laja, Martin, Epelde eta hauek azizian den, hor ja beste butzadat eman zizeten, orduan jendia txikian aldea pasatu gan, soinu txikian aldea. Arrizkeo, oan soinu txikila zeon nauzi. Oan soinu txikila eta panderua, bai, ez da? Horidek, panderua gioxo urbitu itxaion. Eta orduan, guain, jende mordua, gaztia, geldua, eta danet ibiltzen zeatean orduan, ez da? Denetikan. Denetikan. Eta hone esan du mesela, politiadek dena nazi, da oso politia. Bueno, launak... Nire nire dantzan, lehenko baino, oain dantzan hobetu iten dela. Bai, hobetu iten dela dantzan. Ala usten diet, bai. Hor, importanti. Ike ikasiko, guan hainbeste urtetareo. Ike ikasiko, guan hainbeste urtetareo, gerri jau beto moitzen, ez da? Gerri txuki gara, bai. Gerri txukunez duzki honek. Bueno, launak, hemen txe, lehen da biziko urratzak inditugu, Beitu, hemen botako eguen arzena, joa eta tipula, eta gero botako lehu tipula txa eta batzu ja. Baina lehen da bizingo deuna da, erreportai bat ikuste egungo geha. Guan txikituko dugu, lasai, Juan Mari. Eta zehazki noa jungo geha, dike bat tabernara. Eta ikusiko zuen oso leku berezia, egundoko edariak iteitue, eta gaur bat berezia prestatu igue, guazen bertara, ikustea, guantxe gaude bueltan. Hola Joseba, ni Mikel Naz, Bermeotarra, eta badakizu moduan, hola beagan zaude, eta gaur aurkeztuko dizuet, Dike 1. Gaude Dike 1 tabernan, bale? Hau igiri zen dela 3 urte. Eta hasi izan, behin da bizi, kargadero partearekin, oin dela 7 urte igiri izan. Eta gure nahi zuten handitu eta hartu zuten lokal hau. Honen lokalaren atzean daude 2 lagun. Dike 1 eskaintzen dugu esperientzia barri bat. Ontxe hasi da sartzen Bilbon Euskal Herrian kokteleria, orduan eskaintzen dugu zapore ezberdinak, zure gustura egiteko zozer berezia, ez betiko kubata edo betiko txintonika edo horlako gauzak. Orduan eskaintzen dugu zozer pertsonalizatua. Gero dekogu bai jatetzea. Jatetzea itsas munduan mugitzen da. Bai dekogu pulpo, dekogu zamburinak, itsas mundua. Eta gero dekogu beste aldetik sisa. Sisa komplementitzen da koktelekin, gehien bat. Ze sisa da tabakoa erretzeko, ordu bat irauten dute, orduan zapore ezberdinetako nikotina bako tabakoa dira. Hor, egoteko txil, sofan jarrita, gustora.
Dike 1 eta Kargadero daude, Olabeaga auzoan, Sarma handiko auzo bat da. Hemen gainean deukogu San Mamés eta aldarriek entzun dira golekin, taberna osoan, osea da espektakulo bat. Espazio aldetik, Dike 1 dago 4 zatitan banatuta, hau da barra, oso elegantea. Dekogu gero sala principala, janaria jateko, dekogu koktelak hartzeko, sofekin eta mai altuekin organizatuta. Gero dekogu barruko terraza bat. Hor aldozu bai zure sisak erre, edo koktelak hartu. Da gero dekogu kanpoko terraza bat. Bertako kanpo terraza, temperatura ona egiten dagoenean, mundu guztiari gustatzeko, kanpoan egotea. Eta gero dekogu Kargadero. Kargadero da kanpoko terraza bat, itxasadarrean gainean jarrita, mesa altuekin eta sofekin ere bai. Dike 1 bai dago zabalita egun guztietan. Baina Kargadero dago bakarrik zabalduta, segun eguna zelan doan, eguzkia egiten baduen zabaltzen dugu, euria hasten badan, sarratu egin behar daz, azkenen ez dago ezer estalita, orduan sarratu egin bidea. Aurkezpenak egin eta gero, orain joango gara barrera, eta erakutsiko dizuet, alkoholbako koktel bat egitera. Gaur egingo duen koktela Moonlight deitzen da bertsio bat, alkoholbako bertsio bat. Orduan, ingredienteak dira limoia, limoizikua, granadina, piña, koko eta azukrea. Eta gero dauka sagarra be bai. Hasiko gara limoiarekin. Botxaten dugu ona, limoia purtsu bat, jarriko dugu piña. Dike 1 lehen momentuan dekoguz 12 koktel ezberdin kartan. Eta horietatik 6 daude alkoholbakoak. Jarriko dugu koko, dekozuz dultzeak, dekozuz garratxak, dekozuz zapore fuerteak, alkohol ezberdinetakoak, nahi duzun alkoholetakoak, eta alkoholbakoak. Azukrea, ontze momentuan arrakastatxuenak dira Sunset eta Meadow. Sunset da frutu gorriekin, eta Meadow da mango eta marrubiekin. Eta sagarra. Koktel pertsonalizatu bat egiteko guk daukaguz galdera batzuk. Nahi baduzu dultzea, nahi baduzu kopa, nahi baduzu baso luze batean, alergiko bazara arrautxariz, arrautxa asko erabiltzen da, koktel munduan, klaras de huevo. Orduan, galdera horrek guztiak egin, egiten duzuzu koktel pertsonalizatu bat, fruta, nahi baduzu ginebra, nahi baduzu tequila, ron. Koktel hau kreatu zen, Azurmendiko kontxa baterako, bikoteak esan duzkuan koktel bat asmatzea, euren gustora, beren invitatu guztientzako, egin dugun Moonlight izeneko koktel hau. Oin, izto espikatu agotxaten da ganetik. Ipintzen diogu 2 pajita. Ipintzen diogu limoi deshidratatuan, menta eta granadina. Eta hauze izango zen, Moonlight bat. Bueno, Joseba, eskerrik asko etortzegatik, bakizu du non gauden, Dike 1, Olabeagan, eta hemen itxarango zeituk eskuak zabalik, dan hori nire alkoholbako koktela hartzen, bai? Egur! Aupa, Mikel, eta gora indeken edari berezi hori, ai ama, eta gero, xixa, no? Katxin bat guzti hori, ai ama. Jo, area, honberdi hau. Modernu, goi, Kostu izan da gero, area, honberdi hau. Katxiz da, ma, bueno, besarka da hondi bat, eta nahi nien erromeria saldu, eta horre harki pasatuko jau, Bueno, gero arte, eta gurian jarraitu bihar dugu. Bueno, honek itxura hartzen nahi da, eta hemen beste barazki botako ditugu, eta gero piperra bai bota bihar dugu. Zuek koktelak eta holakoak egitea dituzue, handaztako vuelta hortan, Ez? Kalimotxu bat, Lehen oin da hona zerbitu. Hori kalimotxu asko eta zerbeza eta holakoak, ez da? Bueno, igual modernizatu berko, honen baten hola koktelen bato, Bakoitze behelekune hote jakin berdik, hori importantiek. Bueno, bitangon bate piperra zuritu behar du, bueno, zuritu, txostarrak endu, pepitak atea eta laukitxotanin, bale? Eta bestiak ingo una da, masatxo gaztak inin behar dana. Piskatola betuz, eharra inberdi. Honek ze hartzen, honi bestia. Venga, ikzein behar de, bolatxuak edo piperra moztu? Bola egin zionek. Vale, egin behar deken eskuetara. Paseuzke beha egin. Bota gazta dena, bigoiara kada botatzituk hemen tomatianak eta irina dena bota.
Vale? Eta gero hartu nahastu. bi goiara, goiara horita sardezka eta dena ondo nahastu, vale? Vale. Gero, denbora ematezuken pelotatxua egiteko. Pizkanak agungo ditu, vale? Ondo. Venga, oso ondo. Bueno, eta bertan, erromeria topatzen dugu, esan dezuen bezala soinu txikila, panderua, baina zein ibiltzea handikan, esan dezuen bezala, jende gaztea eta jende berria gustatzen zaizu eukitzia bertan, ez da? Bueno, hor jende asko, bueno, izan degena, ez, pixkat indarra edo izena hartudik, eta honek pandemian eraginez etorri dek asko, Pandemia aurretik ikusten genean erromeria bizitza honian zehola, Bai, geldialdi hori, bueno, danantzako izan dek, bai, traketxa, bai. bai, niretzat kriston invento hona izan dek, gelditzeko aukera duki deulak ore bai, Eta pixka pentsatzeko, ez da? bai, hola bizi algea, Bai. bai, bueno, zeitu nahaztu zeiguk, Baina, behintzat, horrek balio izan dik, pandemia garaian kontura ginduan, bazeola goze bat, erromeritako, eta Elizagoien aizpa hauek, bueno, eukizien iniziatiba bat, nola santzian, zeatikan ez gea saiatzen, etxetikan eskaintzen, hola, saiotxo bat, etxian mobilakin, zer profesionala prepau gabe saiotxo bat etxian ordu bete bajo, eta hori eskaini, sare sozialetatikan jendiak etxetik ikusi nahiko balu. Eta lotonto hasi izan gauz bat, konturatzen ginduan, igande atxalde baten, gu asteako laroi lagun ja konektauta zeudela zai. Esatek, nire gurasok ez zeudek Facebookian sartuta horren zai. Horrek esatik gazte jendiare basio Hemen dela. gazte jendia zeok zai daun bat, eta nola posible, eta ikusten ginean, igor ordubete etxetik indako saio xume batek, ordubetea 6.000 visualizazio zezkala, eta esatek. Hemen zoze pasatzen nahi dek, gu ez gana jabetzen oindik. Orduan, gero eta jarraitzaile gehiago zeudean, eta ikusten ban dana zifra batzuk, zate ban, gu harrituta. Eta zate ginen, hau berriz itzultzeanen plazara, han nabarmendu ingoek. Osea, han ikusiko jau, hemen aldaketa hundi bat daola, eta hala izan duan. Ja, ordutik aurrea, gazte jende asko, nabarmenago hasi duan, etortzen eta parte hartzen. Eta erromeria esan degena, azkenen asko aldatu dek, jotzeko erare, bai. Azken 5 urtetan, nire ustez, asko aldaudek. Gu geuki genizkian erromerik normalen 3 ordu inguru jotzeiteunak, ba igual 4 suelto bakarri jota. Osea, 2 pandago eta 2 harinagin. Eta garai hori izautu jau, eta oin imposibiliadek. Oin, bai ez aizterazun eta bestela, oroar erromeri festatan eta hola izautu jau, jendiak sueltoako hartu duen, gogua, edo lehen pixkatit izan lekutan, plazaka bat, dana pandau dainoina dantzatzen. Horren aldaketa bat egon hortan ere, bai. Eta jende aldetikan, ikustean, lehenko ekainian adibidez, ikusi ginean Google Mapsen, jarrizun jendiak abera izterazun undaun jakiteko, alegia inoiz etorri izan norbait, ila 900 pertsona. Ekainian, iazko ekainian. Zate, ostras, hemen... Hemen bazetorre jendia, inoiz eta eta nahi bile. igandero zio norbait komunan undaun galdezka. Komuna, zate, hau, ez tektorri inoiz. Igandero zio jende berri bat. Eta hori oso pozgarria. Nundikan etortzea? Euskal Herri guztitikan etortzea jendia? Bai. Inginan, holako tarteka itea datu bilketa zenso bat, jakiteko jendia nundia torren, ze edade, ze genero. Bilo moztuko jo, hau moztu bai hola, pusketetan. Nik moztuko ja eta honea botako ja. Urte betian, esango jau, media 10 urtetik gora jaitsi dala, egin ditegun datu bilketa horiatikan, eta igande xume baten enginean jakiteko zema jende daun, gutxi gora bera, eta esango binikik, igual gutxiena etorri zan igandia zala, 200 launetik gora zeudean, eta 38 herri ezberdin. Eta, hor, eskaintzekan gauz bakarradek, giro hon bat, euskal giro bat, trikitisa eta pandero batekin, dantzain nahi duna dantza, entzun nahi dunak entzun, tragotxo batekin, ez, jaiatxalde harba pasatzeko aukera, eta jendeak, nahi dik, behar dik hori. Eta egia zen, guretzat lujo bat, Eta han, zer entzuten dugu? Jendia trikitisan ja ezagunak dira, o esan dezu, jende berri jaire uste zailo barroa sartzen da bere ikutu berrik ekartzen, o... Bai, azkenien, gu ja urte batzu bazen ezkeu plazatan, eta ja guri entzutiaztek rarua, azkenien gaur entzutez faiu urrengo iganden entzungo gaitu. Baina egiatek, plaza horietan jendia izarrera bat eman bertzaiola, bai behaiek ezagututa gozau alizateko holtza hortatikan jasotzekanaz. Azkenean guk jotzen egaituk jendia disfrutatzeko, baina guk bueltan jasotze deunare ikeragarria. Jotzen nahi aiz eta jendia entzutia hor, euforio baten asteala, hori dek post-transmisio bat, terrible. Horrek subidu jamatei. Gazte jendiak hori izautu inbehardik, horri bili nahi ahal izateko.
Ze askotan dek, bai, 3 pizza jota, ja, eta nik hau jotzet, eta hortziok mundu bat, asko emateuna, asko jasotzekena, eta probatu inberdi. Orduan, iaz, igande baten, hartu genizkian 3 gazte pareja, igande baten, igual 3 ordu jogabe, ordutxo bat jotzeko, eta erromeri horren parte izateko, eta oso ondo funtzionau zian, eta horten, Juan Mari Gasmoazekan, igande gehiotan, gazte gehioi aukera amatia, aiztarazuko plazan jotzeko, eta pixkat, jendiak ezagutzeko, eta hor topatzea aldeu, regeto ja, eta holako, eta perreo, eta holako egitea aldea. Gutxi. Hor danetik ikustek, Gehiena zueltua. Zueltua, bale? Agarro gore, bai, agarro gore. Oza, tradizionala normalian, ez da? Ba, hori dek. Gauza politia dek, trigitilari izatezio, soinu txigila, leheno soinu txigilez, deixe joan instrumento hori. Bai. Trigitisa, guain. Orduan leheno zandeana gazte jendia hor azizanen, soinu txigila ikasle, azita oso gaztek, tortzean zizanen, pixkana gradu bilutzen. Eta azkenen nintuen hor bastante, talde famosu, gaur egunen trigitisa egin jotzen dana, talde famosu zaudek. Orduan, politiadek, oiek, jende hori, oain hor jona izatea, baino lehengo estilua. Soinu eta pandero horrela, be taldi utzi. Eta leheno goñarritara bueltatu, eta... Hori, urten behi jona izatea hori, eta jotzen diek. Ni beti izatea, azkenin tradizio izena lotzea, lehengo gauzak da ni izatea, ojala nik iretena egunen baten tradizio bihurtzia. Osea, hori baino titulu handu jo egitzeko, bitzei. Osea, bizi mantendudan gauz bat, bizik daun gauz bat, eta behitu egin zegin darrakin daun, ez? Eta hori, oso politik. Ba, dudik gabe. Zorionak egiten izatean atek eta jarraitu hor goxatzen plaza. Ingo deuna da, lehendabizi arraportai bat ikustea jungo geha, bale? Bigarrengo reportaia, eta gero ja azkenengo kontu botako ditugu, bale? Hemen, inbiar deuna da, hau gixatzen utzi, tapatxua jarriko jau, bale? A ber, hau balekoa dan, bai, ezin hobe. Eta ingo deuna da, elikara jungo geha. Eta bertan ingo iguena da gaurre, ba mordo bat erakutzi, eta segituan gatoz. Hau, esniakin birrintzia eta eskaian o martorrian hasikin, hau esaltza ja inda ongoa, telebista bakizu emagia iteula. Eta hori ja... Ni masite nahi nahi, bai, masa hori inda zekau. Gio, molatxoak inda prejituko ditugu. Eta esan dakoa, guazen elikara eta guantxe gaude bueltan. Eguerdion, Aimar naiz, Arkatiko elikagaien kampusean gaude eta elika zer den azalduko dizuet gaur. Elika nekazaritza elikagaien segurtasunerako Euskal Fundazioa da. Elikaren eginkizuna ezagutza aditua ematea da eta gure misioa Euskadin elikadura osasungarriagoa, seguruagoa eta jasangarriagoa lortzea da. Horretarako, lankidetzan oinarritzen gara, elikadura eragile guztien artean, bai administrazioarekin, bai kontsumitzaileekin eta bai elikaduraren arloko eragileekin eta jorratzeko bideak edatzen ditugu. Elikan 10 pertsona egiten dugu lan, elikagai teknologoak, ingenieria agronomoak, biologoak eta albaitariak jakintza alor anitzeko taldea osatzen dugu. Azken 4 urtetan, buru belarri ibili gera elikagaien xahuketaren kontrako Euskadiko estrategiarekin. Beno, ja badakizue elika zer den eta badakizue zer egiten dugun, eta orain azalduko dizuet kontsumoen etxearen data eta iraungitze dataren artean arteko desberdintasunak zeintzu diren. Iraungitze data eta kontsumoen etxearen data elikagaiaren gutxieneko iraupena adierazten digute. Hain zuzen ere, elikagaiak noiz arte mantentzen dituen bere propietateak egoera egokian. Zehazki, iraungitze data, gazteleraz fetxa de caducidad bezala aurkituko dugu elikagaietan, elikagai oso galkorrek izango dute izendatuta. Elikagaiak segurtasunez kontsumitzeko epea zein den adierazten digu hain zuzen ere. Iraungitze data eta gero, elikagai bat kontsumitzea ez da bat ere gomendagarria. Iraungitze data duten elikagaiek normalean ur kantitatea handia dute. Beraz, ontxoen, birusen, bakterien edapena oso azkarra izaten da normalean. Beraz, elikagaia ez da bat ere segurua data hori pasa eta gero. Adibide gisa, hemen dugun oiasko bularra. Honek iraungitze data du. Kontsumoen etxearen data, gazteleraz fetxa de konsumo preferente bezala aurkituko dugu etiketetan,
ezaugarri organoleptikoak egoera egokian mantentzen dituen data da. Eta galkorrak ez diren elikagaietan aurkituko dugu. Adibide gisa, hemengo beste 3 produktu hauek ditugu. Ontziratutako txorizo hau, bai jogurta eta bai arrautzak. Kontsumo lehenetxea duten produktuak arrazorik gabe kontsumitu daitezke data pasa eta gero. Kontutan hartu behar dugu, behar bada zaporea edo usaina desberdina izan daitekela. Baina, elikagaia segurua da data hori pasa eta gero. Hemen adierazten duten data honetatik aurrera, 15 egun gehiago ere luzatu daiteke bere bizitza. Etiketaren informazioen inguruan, garrantzi gehien eman behar diegun gauza ondorengoa dira. Lehenengo, elikagaiaren osagaiak. Oso garrantzitsua da, elikagai bat kontsumitu baino lehen, ze osagai dituen jakitea. Bigarren gauza, taula nutrizionala. Kontutan hartu behar dugu, nutrizio aldetik ze propietate dituen. Eta gehien bat, gatza begiratu behar dugu eta azukrea. Gatza normalean gramo bat, 100 gramokoa izan behar du. Eta azukrea gehienez 15 gramo, 100 gramoko. Hirugarren gauza, kontsumo data da. Honi buruz hitz egiten nahi ditu gea, eta ezaugarriak ezagutzen ditugu da. Eta, laugarren gauza, bestelako adierazpenak. Adibidez, produktua behin irekita nola kontsumitu, edo produktua nola gorde, behin irekitakoan, eta olako beste adierazpen anitzak. Orokorrean, ez dugu informazio desberdinik aurkituko. Elikagaien etiketatzea, Europako legedi baten arabera ezarrita dago. Eta normalean, derrigorrezko informazio minimoa eraman behar du. Baina egia da, elikagai batzuetan, derrigorrezko informazio hori borondatezko informazioarekin osatzen dela. Adibidez, lehen esan dugun bezala, kontserbazio baldintzak, nola prestatu behin irekita, eta honelako gauzak. Garrantzitsua da, kontutan hartzea, kontserbazio baldintzak. Zeren, bai iraungitze data eta kontsumo lehenetxearen data beteko da, baldin eta ezartzen dituen kontserbazio baldintzak betetzen baditugu. Honaino gaurko azalpena, espero dut gomendioak baliogarriak izatea, eta bitartean landaran jarraituko dugu elikagaien segurtasuna bermatzen. Gerarte eta hurrengora arte. Aupa Aimar eta aupa Elika, eskerrik asko zuen aholkuengatik eta egia esan, beti hor fetxakin adibili bergea, gauza batzuk alditugu jangero, baina beste batzuk ez dira komenigarriak. Eta esan dezuna garrantzitsuena, ez bado ondo kontserbatua, ez du balio, ez da hor jartzeunak, ez da? Esanten bau, ozgailuan egon behar dula, eta kanpoan egon bada, kontu zibili. Bueno, gurian jarraitu behar dugu, hemen behitu, eman dizkoek buelta batzu, bi golpe, hau ja, birrindu dut, nahiko xuku asko daka, eta guain martorriakin loditu ingo dut, bale? Martorria beti bai, hotzian sartu bertzaio hura, eta gero hau beruan, bota eta gero ligatu iteu. Baina botatzen bada honea berua, grumitua gelditzen dira eta ez du ondo ligatzen. Eta guain ligatzen hitzeiten egin gala, ligatzea da horre romeia, no se? Juan Marizio, jefe, Juan Mari, jefe. Danai kalabaza ematen bizi. Bueno, horrena banatuko izuet. Hemen, hartu hau. Betu nola daun, txukun, polit, gurinetan xamurra geratu da, eta guain ningo ekenaek. Ez negaina bota erdila gola, hemendikan hasi batzuk, eta dena ondo birrindu, bale? Eta zu honekin, hemen prestatu iguna jozuk bolatxuak ingoituzu, bale? Erraz, behitu, hartu hola. Hauza hondik ez ditugu ingo, bale, Juan Mari? Hartu hola. Eta Borobildu. Biki bildu, eta hemen txegarri. Bale, eta gero horiek hemen ekilorea jarri deu, prejituko ditugu, eta listo, bale? Bueno, asko ligatzea alda orduan, Han, soño jolik ez beste anak ligatzeie. Gu azkenen okupauta geudek, baina... Beti bestiena hobia, ez da? Pasatzeiu, han, filtru egu pasatzeiu, handi konturatzea zein zenekin egin duen lehengo dantza, zein arrima dudan, zenek nahi duen. Hordana kontua datu berraiz, ez da, holtza gainean, ez da? Ba, gure lana hori de, azkenen gure misio batek plazan dauna mantentzi, ez? Jakin behar dek zerrez jo bezala, eta bitartean, hau jendiak zegiteun adi, eta polita dek, osea, guk ezautu izkio bikotek bertan indianak, eta behain ezkotzita jore indiau, eta zaneat oso polita dana. Osea, jendia area jun, hainbeste gustatu, eta kio zui deitu, behain ezkontza joteko. Oide bai. Igual kompromisos deitu, hauekin ezautu ginean da, baina, bueno. Hombre, egun hori gogoratzeko, ez da, andantzan euna. Oide. Onda. Honek esan di,
soinugolek gutxina ligatzeuela. Eza horrekin bat. Lehen garai batean, Paki berdeo, lehen garai batean, lehenko soinugole. Ikez hone esan duna, goitien dana bigilatu. Bai. Ni neska horrena launtzea gungo nio, Ikez jer, behian, dantza be laune mato, jagine ene jarri, Honek nahiak intzio gau. Tratua intzak, ni horrein jutego eta junei horrekin. Da hartaka, jungo haitu bitu, Dana lotzen estilo horre. eta dana lotuta. Gaur ez te gainertza izango, Ni horrein da, horrekin da, pale? Aplikazio ba. Lehenko neskala ontzetan da zean. Ba, neskala Horrek leheno gutxi eta guain batez. Leheno bi erromeri izate joanan. Bai. Kanton erromeri ja bugatu, egio izateuan, apaltzea. Segundo tiempo. Neskala ontzea jutetienak, apaltzea, komedorea. Vale. Egio neskala ontzetik etortzetienak, aigero. Vale. Da, orduan, tertulia, oteguan, neskalontzetik itortzen ze izango zuen, da, galdezka eta gezurra eta danetik. Getxena gezurra izango ban, hau indiat eta hau indiat eta... Bai, la leche. Gauza, xalebreat, no xalebria, Lehene bauan ba, neskalauntzea junda, zu honein otorri eta zozen nahiko zu bat, ni afalduta etorri naiz. ni hor, beste konkluzioa, neskalontzu gau zonton, alkomedoren elkarregin zaten zana, zarrao gozienak, gazteo goiri, Bai. zuek ez ez asmatu, neskalontzea jun, eta zer dan gauzi jarrena gertatzia. Zer. Da, danak gauza batekin petatzen. Claro, Ez tegori bai, hoi gauza jarra da, baina Earro bazio. beste jarra bazio, baina hortako trauman txarba pasaberde gaurretik. Da zer da bat, zehozea bat, zer dan, ia horrenu aldizo, eure guzto neskai baua launtzea, Bai. eta eguardin barno handitu logezea, izugarrizko naturalen, era naturalen zan da kagazalien sartu Bai, zaio. beraku bat horri ose. Bai, eta, jode, despeitu nahi ezua, berrizko ere, urrungo igandeak ore, eta beha galdeike ez, da, ez du ezun txarra horirek, eta alako batean are galdeikun den, beko pastarratea egun da, inberrego ikia. Ibaki janaile preparatzen ari gala, ez? Oie, geroko kontu ditu, janta geroko kontu. Hoi kontu, Bueno. benetako kontuko izatetuk, Da, hain zuzen, handigan pixkatea, mutil bati, neskaluntzen izan dek, eta etorriek, apaltzea, eta apalduik, eta orden duen behar, azirek, eta aibala letxe, kartela falta. Ni zein ditu kartelai. Orduan guatu, aibala letxe. Ni galtzake antzizki, Bai. da antxe galdu itxetan kartela. Berriz beste mutil laun bat hartu, da bide asko hona, Hunda, dan bat antxe biletu kartela. Gatzai antzizik juntokin. Hainbeste kontu jaiteko esan edik, ana faltzen gehatzen kuarrela hartan, goitzeala, ez? Nik gero, juten nioen, Bai, Bueno, oile kontuak, eta egia esan olako kontu gehiago nahi baituzue, honena, erromeriatik pasa eta ondo pasa. Eta ez pasare bai, ez da garrantzitsua. Ez, han egile esan errespetoz eta alkarrei giro honian sortzean ambiente bazio gatxaldero, eta egile esan oso politiadik. Nik gauza bat erromerin falta biletzen honi zer. A ber? Lentian. Lendo, kriskitina, eskugin, gora alta. Bai. Hotza, tak. Leno, asko gori, Baina oin altauz asko ematitxe, eta ez ditu haitu. Baina, hotza alda guain, bai. Bai, jendi, bueno, dana ez, baina... Kilein, bai, baina hotza atera, bai. Batzuna arte. Urren guan hemendik amotoko jote aldia, oie dazkana, eaman area, eaman. Eta gukingo deuna da hemen. Hau xetan agarbitzen geldituko gea, behitu hemen aragila sartuko deu. Horire birrinduta dakau, gehitu zeitxura erra, ingoitu guna beste lau pregitu, eta guantxe gatoz platera aratzea, lagunak. Bitu hau eze xelebre gehiatu dian, pregituta, Bagoaz beste hau egitea. Bueno, lagunak, hemen txeak hau, behitu, Desin da, nentzaigu ira aragila, xamura gehiatu zaigu hemen, Venga, hola xe, pusketa pare bat, vale? Oso ondo, saltza bildurri gabe. Hemen hau garriko jut, eta bueno, saioa bukatzeko, ja jarrikela esku soinua horro, ze jo berdiguk. Guri sukalden jarri duguta, guk giri pandero gotzen behintza jarri gerko jau. Bai. A ber, erronka txikitatik, etortzeitu gauza hondik, Vale, han bukatuko indik gero, aizterrazuko erromelan. Bueno, peresila jarri bertziot honei, han bat, a ber, nadalek probatu bat.
Ez, Josio? Venga, ba. Hau leitek, no? Ba, Eleante. gutxora. Igekin, danik jarraituko jaz. Venga, gabaitu gerrilla! Ona, ona. Aio, erromen ikuste gea.